Baika egun euskaraz ekimenari, Euskal Herriko hiri nagusietako udalek eman dioten babesaren berri ematea da. Zehatzago, biztanle gehien biltzen dituzten eta Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroako hiriburu diren lau hirietako alkateek ekimena sustatzeko hartu duten erantzukizunaren berri emango digute. Horretarako, gurekin ditugu Eneko Goia, Donostiako alkatea, Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, Gorka Urtaran, Gasteizko alkatea, eta Joseba Aziron, Iruñako alkatea. Eta beraiekin batera, Euskaraldiko koordinazio mahaiko kide diren, Elena Laka, Euskaltzaleen topaguneko presidentea, Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Dakizuenez, eguneroko hizkuntza ohiturak aldatu eta Euskararen erabileran areagotzea bilatzen du Euskaraldiak, hori ze du helburu.